ongi etorri Jado TV saio honetara. Ikasturtea amaitzear gaude. Eta amaiera honetan, Jadoko DBH-ko ikasleok beste proiektu bati ekin diogu, birziklatu zure bizitza. Birziklatu zure bizitza hori ze. Egunero, material mordoa botatzen da zaborrontzira birziklatu barik, eta hori da baliabide naturalak botako bagenitu bezala. Horrexegatik proiektu honetan hondakinen iraunkortasuna lortzeko guztiok dugun ardura landu dugu. Baita materialen bizizikloa aztertu ere. Azken batean, guztiok dugun erantzukizunaz kontzientziatu behar dugu. Denok behar bezala birziklatuko bagenu, alde batetik zaborrontziak ez liratekeain beteta egongo, eta bestetik gure baliabide naturalek denbora gehiago iraungo lukete. Eta orain ikus dezagun DBH-ko lau mailetan egin dugun lana. Lehen mailan, birziklatzeari buruzko proiektu honetan soineko bat eta zubi bat egiten ditugu birziklatutako materialez. Ez da zaila, baina batzuetan kostatzen zaigu, talde lana delako eta gauzak adostu behar ditugu. Dena dela, dibertitzen ari gara ikasten dugun bitartean. Alde batetik kanipodromoa egiten dugu birziklatutako kartoiz, eta beste alde zeineko bat egiten dugu material bera erabiliz. Zeineko egitea pitin bat zaila da, papera oiala bezalakoa ez delako, eta horregatik dolestea eta forma egokia ematea ere ez delako erraza. Dena dela, birziklatutako materialaz gauza berriak egin daitezkela ikasten dugu horrela. Hirugarren mailan, gure erronka birziklatutako material elektronikoz jantzi bat egitea da. Modarekin lotuta, elkarrizketa bat ere prestatu dugu, euskaraz eta ingelesez. Gu diseinatzaileak izango bagina bezala. Gure ustez, modan birziklatutako materiala erabil daiteke arropa berria egiteko. Laugarren mailako proiektuan ere jantziak prestatu ditugu birziklatutako materialekin. Baina gure kasuan material mota asko erabili ditugu. Adibidez, oiala, papera, kartoia, plastikoa. Gainera, Jadoko desfilea prestatu dugu jantzi guztiak erakusteko. Nagusiak gara eta desfilea antolatuz eredua ematen dugu. Laugarren mailakoentzat proiektu hau berezia da azken lana delako Jadon, eta horregatik gogo handiz egin dugu.
birziklatzearen garrantziaz kontzientziatzea helburu duen proiektua birziklatuz egin dugu. Eta zer egin dugu produktu guztiekin? Moda desfilea egin dugu. Berton, maila guztietan egindako lanak bildu, erakutsi eta ikusi egin dugu. Eta bideo hau prestatu dugu orain zuek ere etxetik ikus dezazuen. Eskerrik asko, berriro ere, Jado TV ikusteagatik. Agur! Ikusi arte! Kaixo, hemen Jado Berritik egun on guztioi, eta ongi etorri Jadoko lehen jantzi birziklatuaren desfilera. Itxaron dugun momentua heldu da. Aste osoan zehar, DBH-ko maila guztietan egindako diseinuak ikusteko parada dugu. Eta ez dira ez edonolako jantziak. DBH-ko proiektu honetan, birziklatu zure bizitza delakoan, diseinu guztiek baldintza bakar bat bete behar izan dute. Birziklaturiko materialez eginda egotea. Eta gehiago lortzatu gabe, ikus ditzagun lehen mailako ikasleek plastiko birziklatuz egin dituzten jantziak. Txalo bero bat eurentzat. Oraingo honetan bigarren mailatik datoz eta kartoizen paperez eginda daude. Aurrera beraz, sortze lanak. Jarraian, hirugarren mailako diseinuak ikusiko ditugu. Material elektronikoak birziklatuz sortuak direnak. Hauei ere ongietorria egin diezaiegun txalo zarrapadaz. Azkenik, laugarren mailako jantzien aurkezpena. Edozein material birziklatu ahal izan dute sortze lanean jantziak diseinatzeko. Eurentzat ere txalo bero bat!